LGS, SMI, izkiok bolo-bolo dabilzkigu espaldian, baina zertaz ari gara zehazki. Lanbide arteko gutxieneko soldataz ari gara. Hego Euskal Herriko langileentzat gutxieneko soldata propio bat lortzeaz. Bizimodu duin baterako ezinbesteko neurria da. Aberastasuna banatzeko eta kohesio sozialerako tresna ere bada, eta urrats bat litzateke burujabetzaren bidean Euskal esparrua eraikitzeko. Baina, jada gutxieneko soldata bat baldin badukagu, zergatik beste bat. Espainiar estatuko gutxieneko soldata bera dugu hemen, 1.184 euro 14 ordainsaritan. Ez da nahikoa. Europako Karta Sozialaren gomendioak jarraituz, labetik 1.600 euroko gutxieneko soldata eskatzen dugu. Eta nori eragingo lioke gutxieneko soldata altuago batek? Hego Euskal Herrian 300.000 langileri. Lehenik, lan baldintzarik kaskarrenetan diharduten emakumeei, migratuei, gaztei eta aniztasun funtzionala dutenei. Baina ez aiei bakarrik, gutxieneko soldata hobetzea akulu izango litzateke gainerako langile guztion soldata igotzeko. Eta nola lor daiteke? Patronalak uko egin dio sindikatuokin lanbide arteko akordio bat negoziatu eta adosteari. Beraz, patronala presionatzen jarraitzeko mobilizatuko gara. Horrekin batera, sinadura bilketa abiatzera goaz. Herri ekimen legegilea bultzatzeko, hemengo parlamentuek gutxieneko soldata arautzeko eskumena izan dezaten. Gutxieneko soldataren alde gaudenok zer egin dezakegu? Mobilizatu. Apirilaren 5ean, pentsiodunekin batera manifestatuko gara hiriburuetan. Gainera, apirilaren 3an Bilbon eta 14an Iruñean mobilizazio sindikalak izango ditugu. Zer eskatzeko? 2 eskakizun batuko ditugu. Gutxieneko soldata eta pentsio duinak hemen eta denontzat.